Garai hauetan, non teknologia, komunikazioa eta ikuskizuna esparru guztietan gainditzen diren, eta are gehiago gazteen artean, meritu berezia du EASO abesbatzaren eskolaniaren lanak. Beraz, bere 25. urteurrena dela eta beharrezkotzat jotzen dugu lan hori aitortzea eta goraipatzea. Eskerrik asko lehenik eta behin, Gipuzkoako Foru Aldundiari gaurkoan harrera egiteagatik. Ekitaldi honekin gure proiektuari adierazten diozuen babesagatik. Ezinbestekoa dugu erakundeen laguntza, ez bakarrik diru laguntzen hornitzaile moduan, kulturaren eta musikaren sustatzaile moduan baizik. Eta uste dugu lan horretan Gipuzkoako Foru Aldundia bide lagun dugula. Eskerrik asko.